Produzio ikasleak gera. Piezak itxiaz gain, produkzio osua antolatzen dugu. Makina mota asko erabiltzen ditugu. Eta danak koordinauta egon diaz. Eta gure leloa, Presioa, kalidadia eta epiak bete. eta nola hasten gera, produzioa antolatzeko softwarearekin. Eta gero, piezaren mekanizazioa programauko dugu ordenagailu bidez. Eta programa prest dugunean makinan sartzen dugu. Makina martxan jarri eta txirrila atera. Pieza amaitzerakoan neurtu egin behar dugu kalidadia ziurtatzeko. Gure helburua errendimendu altuena lortzea da. Hemen ez gara ikasle hutsak. Produkzioa kontrolatzen duen profesionalak gara. Eta nola ikasten dugu, erronka bidez. Benetako prozesuak antolatuz eta optimizatuz. Enpresara joaten gara duala egitera. Edo Europako enpresetara Erasmus eitxera. Euskeraz edo gazteleraz ikasi ahal dugu. Eta gondaia bukatu ostian, espezializazioa ere itxeko aukeria dakagu. Fabrikazioa, robotika, aditiba. Eta ingenieria duala 3 urtetan ere. Lanian ere hasi algera, fabrikazioak planifikatzen eta programatzen. Hainbat sektoretan, makina erremintan, automozioan, aeronautikan, ortodontzian. Guk erabakitzen dugu nola fabrikau. Eta zuk?